Euskalduna jauregiak iaz 502.000 euroko superabita izan zuen, aurreko urtean baino ia 140 gehiago, eta ez du inolako diru laguntzarik erabiltzen. 855 ekitaldi eta antzezpen egin ziren eta guztira 506.000 lagun baino gehiago egon ziren Euskaldunan, orain arteko kopururik handiena. Orain arteko fakturaziorik handiena ere izan du Euskalduna jauregiak 2012an. Izan ere inoiz baino kongresu handi gehiago egin dira, 1000 pertsona baino gehiagokoak. Familia medikuntzaren biltzarra izan zen handiena eta gazte enpleguari buruzko azokak ere arrakasta handia izan zuen. Euskaldunaren okupazioa 183koa izan zen iaz eta ekonomian izan duen eragina 87 milioikoa da. Nazioarteko hainbeste biltzar garrantzitsu. Ez dago sarrerari kartela izan daben hainbeste ikuskizun, opera, aurrentzako kontzertuak, antzerkiak. Guzti hauekin kulturaren, ekonomiaren eta gizartearen motorra izan da Euskalduna.